Kaixo, gaur egingo ditugu lekak. Egingo ditugu salteaturiko lekak, tomate lehor eta baratxuri freskoekin, eta behan jarriko dugu patata pure krema bat baratxurekin. Bueno, hemen ditugu lekak, eta ni lekekin egiten detena da. Erditik mozteet, eta gero lau edo bost zatitan mozteet. Botako dugu gatza. Orduan, botako ditugu lekak, eta utziko dugu hori gosten 3 minutu. Al dente utziko ditugu. Bueno, bitartean egingo duguna da, prestatuko dugu baratxuria uxerretan. Baratxuri hau eragiko dugu patatarako, eta baratxuri fresko hauek txikituko ditugu lekekin salteatzeko. Eta falta zaiguna da tomatea. Hemen daukagu tomate lehorra, 3 tomate lehor ditugu. Orduan, hau, zati txikitan moztuko dugu, eta erabiliko dugu, hori, lekak salteatzeko. Patata, goazen patata zuritzea. Izangoa pure egiteko. Patata egozia, dugu ja patata prest, eta hor botako dugu oliba virgen extra orilloa, eta hor botako dugu baratxuri, eta utziko dugu erregosten. Bitartean daukagu hemen robota, eta robot honetan egingo duguna da, sartuko dugu patata egozia, gatza, hemen daukagu gatza, gatz pixkat, eta gogoratu hemen geneukan leken salda. Orduan, mendikan, botako dugu ur pixkat. Honekin ingo dugu krematxo bat. Bat dugu hori prest. Ja baratxuriak kolore hartzen nahi da. Guazen botatzeu dena hor. Eta orain txikituko dugu. Jarriko dugu robota atope. Hau bat idorarekin ere egitzakezu, Azoi gabe, emango dugu. Eta bazen ikustea nola geratu den. Bueno, hori krema fin bat geratu zaigu. Oso ondo, hau prest dago. Lekak egozia daude. Orduan, urotzara erako ditugu. Eta behin oztuta, eskurrituko ditugu, eta plater batean edo, utziko ditugu. Inoiz ez dugu ur hotzetan utzi behar, beti atea behar ditugu. Bestela mineralak galtzen dira. Botako dugu oliba virgen extra olioa, eta hor botako ditugu baratxuri freskoak. Baita tomatea ere, eta utziko dugu hor erregosten 2 minutu.
dugu hau, ja, erregozia, orduan orain, lekak. Lekak, behituko ditugu, gaz pizkat, eta berotzen direnen, ja, platera aurkeztuko dugu. Botako dugu behan, egin dugu patata krema, lekak, maldon gatza eta oliba tantxa. Eta hor duzue, platera.